Gipuzkoako bihotzera etorri gara gaur, Izarraitzeko mendilerrora. Azkoiti eta Azpeiti, bi herrion artean egingo dugu gaurko espedizioa. Gailurak ere, baten faltan, bi izango ditugu gainera. Erlora eta Xoxotera bietara igoko gara, edo saiatu behintzat, ez baita giro orgoian. Euria, kaskabarra, haizea, elurra eta hotza. Hau bai, gailurra neguan. Josu, eskerrik asko, giro honekin etortzeatik, hau nire errua dek, Padria, erra, bildugia, egun ondan hori? Egun on. Zuei eskerrik asko, aterki eta guztita etortzeatik. Zertzeate danak, azpeitiarra, azkoitiarrak? Azkoitiarra zeintzu? Zuek azkoitiarra bio? Bai, pixiet ez. Bai. Aterkipean emango dugu gaurko eguna, benetan eguraldi petrala tokatu zaigu eta. Gorriak ikusiko ditugu, haizearekin eta euriarekin aldapan gora. Ea, denok lortzen dugun gailurra egitea. Zu norzara zu? Dibe, Ignacio Maria. Ignacio Maria? Ignacio Maria Aranguren, Bierna Azkoitia. Zag, Azpeitiarra, baina Azkoitia apellidu. Apellidu, Bierna bai. Hoi, honezkoa aztute ya. Hor bizkarrean edo, ze? Biru motxila gertzen. Biru, aurrean da atzean, Biru, neuk beste bazan. Ze ekarri dezue, trasteren bat, ala? Soinu eta pandero. Soinua eta panderua? Gustat zaigu guri musika, Izer eta Alabier trikitilarien musikarekin denetarik egingo dugu. Sua pizten ikasi, gizaproban aritu, gonbidatu bereziren bat edo beste ezagutu, eta kalejira. Bueno, neskak etorri zaizkigu, Bai, Azpeititik. Zuek Azpeititik etorri zaite. Nazturi izena? Ni Javier Urbieta Takolo. Takolo baserria hortxe behan dago. Bai. Zu Joseren anaia orduan, zu? Anaia, bai. Oso ondo, zuk ere mendiago ezagutu duzu ba? Pixi, bai. Pixke bai, ez? Ni baino askoz gehiago. Eta amaitzeko, egiten duen hotzetik babesteko eta euritan bustitako arropak lehortzeko, Xoxoteko aterpean egingo dugu afari merienda bikaina. Egun polita eta sorpresaz betea dugu aurretik. Galtzen baldin bagia zuen errua izango da, Bustitzen baldin bagia nerea. Bueno, ez, aterruneak izango ditugu, eta, nik elurra zapatzeko esperantza bintza baduket. Hau danak gora dek, Danak gora. Hau danak gora. Gorka, ez dugu unikoren aukeratu eskalatzeko. Ez, dana guztita dago. Zoze beru kapen bat eta honberko dago. Nik uste hori izango da laurena. Hau imposible, kara? Ez da zerretik. Soka guztiko zaizu, Bai, euskal guztitzen hasi da, Nik uste igual motxila barruan hobeto. Bai, igual. Barkatu, Gorka, hau Andoni izango da segurazki. Andoni! Egunon irati, apa, non zabitza? Ba, ni hemen nagoz, estoan, Gorkarekin. Bai, eskalatzeko geratu gara, baina... Ez da gendik aukerarek izango dugun, guztita dago hau. Bai, normala. Hemen ere euri asko ari du, Bueno, goraintziak eman ere partez Gorka garapet hori. Bai. Bueno, zein da gaurko plana? Ni hemen Tikan geratuko naiz, estoa ingurutikan. Andonik, erloko gailurra egingo du gaur. Gipuzkoa erdigunean dagoen tontorra da. Azpeitia, Sestoa eta Azkoitia artean kokatuta. Mendiak 1030 metro ditu eta urreta txiki baserritik abiatuko dira. Gailurrera bidean 4 kilometro eta 682 metroko desnibela izango dituzte. Nik berriz sorpresa emango diot Andoniri. Berak ez daki ezer, baina Xoxoteko gailurra egingo dut. 7 kilometroko bidea, 912 metro dituen tontorra egiteko. Amaitzeko, Andoniri beste sorpresa bat eman eta Xoxoteko aterpean egingo dugu afaria. Pero afaltzeko eskeskatu, nire kontu. Zain da zuen ondan, Deituko dizut Andoni, bai, eta kontatuko dizut afalduko dugu, bale? Bueno, gero arte, ondo ibili. Ai, agur. Bueno, habitu emarko dugu, Ba espada, Bai. Venga, barasolak. Bera ez, gora. Bera, sekula ez, Josu. Venga, guazen. Beti gora. Venga. Wuhu! Zaparra hie. Bai. Pare. Marrubizko lastan alo, bakartu aurretik ukitu nahi. Gorka, eta kontatu pixkat, zuk eskalatzen badara mazuia denbora desente, zenbat urtekin hasi zinen eskalatzen? Ba, hasi nintzen lan ikuste, 14 urte hori zerko nituen hasi nintzen momentuen. 15 urte, hola. 14 urte, eri 10ekin hasi nintzen. Gorka Karapeto eskeitean eta surfean aritzen zen txikitan. Geroago ordea, 14-15 urterekin eskalatzen hasi zen, eta segituan hasi zen nabarmentzen. 5 aldiz irabazi du Euskadiko txapelketa, orduan ezagutu nuen nik. Orain arroketan eskalatzen du. Nazioarteko proba batzutan ere parte hartu izan du.
Bueno, proban bat egin nuen, Atela baina... beste egon zara, ez da? Bai, egon nintzen, jugendietan Austrien, egia esan, proba egin nuen zehose bat horretan, baina ez ziten bate ondo juten. Ezberdintasuna handia dago. Diferentzi handia, zuak ondo, esperientzi asko berdala, eta baitaren ni nire urduritasunek eta nerbiluek ez ziren baten laguntzen. Askotan templi eta lasaitzi eta... Polita da, nerbio puntu hori Bai, kontrolatzea, azkenean- bizitzea, eta gaur egun ze? Horrentxe, txapelketetan eta ja ez zaituten beste ikusten. Ni ere naiz duten horren beste, baina... Ez, txapelketan aia pasau zan, da ez te deskartatzen, igual ozein momentutan txapelketa batea o bestea jutie, ondo pasatzea. Ontxe umeekin baita ere, entrenatzaile, laguntza hori izan bagenu, ze Hori da, izango zan. eixoa. Gu ensaio horror, gu probau, eta ez honekan hilor ondoan irakasteko da. Gertatzen urrengoa. Aldatu da, dexente. Gure kasuen baita ere esan gehi hori, ez? Urue pasatzea eta loitea mendilen, ez? Hori da, itzakia zeo zeiteko, lagunekin egoteko, ondo pasatzeko. Kantera jute ginen azpeititik oinez, eta gero beste hartan, bazen Zaztargainea, zestura, eta benga, hartze genuen autobuse, eta zestoaino etortze ginen, da gero hortik oinez honea. Eta hoxe. Etzako izarraiz da, ordu pilo bat pasaituten leku bat izetetik aparte, oso leku mati ez. Azkenean, etxin sentitzen naizen leku bat. Kara, beste baterako zita jarri beharko dugu, porque guraldi honekin ez da posible izan. Arruizte Hoxe, baterako. bueno, bentsaetut beste baterako aspaldi ez du batea eskalatzen da, ez? Aspaldi naizela arrokan ibiltzen ni ere, eta eta bera, aitzakia ederra daukagu. Berriz Horiro hasteko, eskalatzen, ondo. elkarrekin eskalatzeko, eta Hoi da. etxo, orduan gerauko gara. Bai. Venga, guazen. Ederki. Eurixe erruz ari du bai, baina hala ere aurrera goaz. Igoera gogorra izango da, baina gogotsua doz. Bagoaz mendian gora pozik eta lai. Bueno, Josu berezi hartua, Azpeitiarra, non jaioa kalean edo mendian? Takorro basarrien azpilen jaio nintzen, bai. Errebal, de bustintzurik gainean. Errabal auzoan edo, ezta? Bai. Orduan hor jaioa izan da eta izarra itzemen edukita, mendizale izatea ez tegia ja meditua, Josu, Ez, gure garai bateko gure jolasa mendileguan, ez. Xoxoteren magalean jaiotakoa da Josu berezi hartua. Txikitan, eskolatik piper egin eta mendira igotzen zen, bertako zaldiekin jolas egitera. Gaztetan berriz, Azpeitiko eskalada eskolan ikasten hasi eta denborarekin 8.000koak egiten amaitu du. Mendiaz gain, argazkigintza da bere beste zaletasunetako bat. Bueno, Josu, eta horrela mendizale profesional edo burubelari horretan zenbat urterekin hasi nintzen? 16 bat urtekin, ez? Hortik aurraia ikusi nian nire benetako lekua eta maitanun lekue mendia zala, ez? Eta nire demora libre guztia eta nire pentsamentu guztia mendiarekin zegoan. Lehenengo hemen, gero atxartea eta eskalatzen hasi ginenean, etxauri, hortik eta lehenengo ertera izen zanin Pirineotara, ez? Eta gurrengo pausua izenoan Andeseta. 2.000ko egin nizkian, eta gure lehenengo esperientzia hori zenoan, Europatik kanpoa gintzen. Da, gero bultatu emanez, ezta? Oain seme-alabekin edo Andetara berriz ere paraje horietara edo... Niretzako... Zenbat urte geroago? 2008... Ziei 30 urte geroago, ez? Bai. Niretzako izugarrizko ilusio izenoan familiakin, nire Andrea eta nire seme-alabekin, nire lehenengo unibertsitateko klase hartu nun leku harta joatea. Niretzat mendia bizitzeko ilusioa ematen diten zerbait da, ez? Zenbat eta gehiagotan ibili naizen mendian, behar gehiago sentitu dut, harreman gehiago eta sakonago. Gero igainea izan nuen aukera, Alfilo Imposibleen lan egiteko alturako kamera moduan. Hori gogorra izango da, ez da? Bai, 8.000 metrotan kamera atera eta filmatzen hastea, gaina, egon berde 6 segundo arnaz hartu gabe. Toma hartzen nahi zen bakoitzean, eta bilaberdek angulua bilatu behar dek, ez? Eta oso lan gogorraek, baina gero ikusten dek, han agertzen den hori, da, puf. Alfilo historiako hortan ibindeko lanak eta gero aparte beresteko bidaje hau edanak, eta interesantiak izona. Bueno, eta orduan esan dek argazkilaritza eta asko gustatzen zaiala, eta liburu mardul bat, nik etxean diat, egiko parituta, izarraitzetik berestera. Txetxu Urbietak lagundu ziekan idazten, lagundu beak idatzi zian nire pentsakera, esate bateako, eta Jose Mari Azpiazu bere lan hori egiten parte hartu zian, da horrela hartzen zian liburu hori. Izarraitzetik berestera? Bai.
bueltakorik... Bai, bueno, igual ikusiko diago Everestetik Izarraitzera, bigarrengo buelta. Ia ikusten dugun ba? Venga ba, a ver. Gaur eguzkia ikusten dugun, ateriarekin konformatu ginen. Bai. Ez du asko, ez du asko. Bat, ja. Aupi, Kaixo. barkatu, mendik xoxotera juteko ondonik joa? Bai, beira, jumertzen mendik aurrea, endoie iotzezea, geho atxola, eta atxolatile Izarraitz bertan dakazu. Zenba denbora? Gutxi gora bera? Ba, ezakit ordu Tartetxo bat daukat. bat berko ez, bai. Baina ritmoa honean jute malimazta, askar Tita. Bai. Da, zehar izala ba, lusatzen ikusi zaitut. Bai, entrenatzen pixkat, egunero bezala, naiz egualdi txarrai, hemen gabiltza. Entreno egin behar duzu eta listo. Bai, bueno, mendi lasterketetan ibiltzen naiz. Eta mendikan ibiltzen zara sarritan? Getai jarra naiz orduan, getaian gehiago, getai aldian, zautzaldian da, baina oain Kobasko bat trail hemen ez dakit ezautuko zuen. Kobasko bat trail? Ba, ez dut ezagutzen. Uxoa Irigoienek iaz Kobasko bat trail irabazi zuen. Kobazuloak zeharkatuz egiten den lasterketa. Korrikalari bikaina da egun, baina maila honetara iristeko lan handia egin behar izan du. Berak dionez, txikitan, anai arreben artean makalena zen, baina 18 urterekin lasterketak serio hartu eta maila izugarria lortu du. Mendian hasi zinen korrika? Ez, hasi asfalton hasi nintzen. Inguruko lasterketa txikiak eta hola iten, anaiakin, bai, hasiko algaitu korrik ez dakiz eta, pixkat hasi, eta gero pixkanaka luzatzen, beho bia inun 2008 uste eta horrenengoa, ordutik urtero indet. Ego, bueno, 2014 urtean Euskal Selekzioti deitu ziaten, eta, bueno, niretzat izugarrizko ilusioa izan zen, kriston ametsa, enun inondik ino esperoko, eta handik proposatu ziren Zegamaizkorrin parte hartzia. Jo, eze ondo. Bai, bizitzan ez zait astuko. Entzuna daukat zaila dela, dortsala lortzea. Oso, nik taldetik lortu nun, eta eskertu beraz horrori beti izango Iñaki eta eneko haiendekin. Bai, eta ibiltzen zara lehiatzen orduan, Kobasko bat trail hori lehiaketa bada? Bai, bueno, herritikan hasten geha, eta gomendi ingurua eta jutega, eta tarteka tokatzeiak Kobazulo behira. Ni bestean askotan pasata horti baina inoiz fijatu gabe. Eta Kobazulotik sartu eta eta Hemen ez dakik jakin duzun Ekainberrik antolatzeu eta Ekainberri. Ba, ez dut ezagutzen zer da Ekainberri. Ba, beira, hementxe dago, Eta da, han Sastarraen inguruan, bai, Ekain Kobazuloa dago, eta bere replika moduko bada. Nahi bezu, jungo beha, ze oso interesantea. Bai, ni mendikan abili bisitan, orduan nik dana ikusi nahi dut. Venga, primeran. Gainera zurekin zuk laguntzen baldin bai asko sobeto. Vale. Goita be ari du euria, ez du atertu ere egiten. Hala ere, ezkara, mendira etorri garen bakarrak. Begira bestela, gizon honi. Egunon, barkatu zu goitik galtzatoz. Baina bai. Izena? Izena Luis Mari. Luis Mari? Alias Praga. Praga? Bai. Baina, zu... Ni txeku ez nahi ni, Baina, azpeitiarra ere ez? Ez da askoitiarra. Askoitiarra. Burutigen, akari zainu, bihitzainu. Dana oso-osoi. Guardasolare askoitiarra? Atergine ez, hau txinu matena. Luis Mari Azpiazu Garate. Praga, horrela aurkezten du bere burua. Luis Mariren aitonak, Altzibar auzoko prozesio batean, Pragako Jesus aurra eraman omen zuen behin, eta hortixe datorkio Praga ez izena. Erretiro hartu zuenetik, ia egunero igotzen du erloko gailurra. Luis Marik ikaragarri maite ditu inguru hauek. Xoxote erlo, izarraz maite dizu orduan zuk? Bai, bihotz edeaina. Sarri etortzen zera? Sarri oin pixke gutxi jo, baina, bai. Garai batean zer, egunero eta hola edo? Garai batean, oine junde zapate hori nintzen. Netzat, oso ondi edo horra izutzi egin guztua jatzen nahi nik. Taretxikutan da ez nahi ziriltzen, baina mendizen izo eta batea eta bestea ibiltze, bai, gustatzen. Zenbat aldiz igo duzun kalkulu haiti aldezu? Irubili pasa. Pasa, Bueno, nahi bazu txinua zabaldu zazu zer uste guzti inberdula eta? Lehenengo nintzoen betzanun, joño, egunero da, apuntan gotxea eta alaxea apuntatzen hazi. Da behitu? Da. Bai ordu zerrenda luzea du bezu, Luis Mari, laro eta urtekin nabitu zei xaxeinakan, ontsi firmau. Bai, gure ala egoteatik, ez? Luis Mari, dana mendia eta ez da izango, ez da beste zeo zer egingo duzu? Bai, entretenimentua, nun
lan haine bat zegoen da itxuri eta... Kaliene bai, ez da? Kaliene bai. Zertan aritzen zara ba? Hoi momentu karitazen gabe ondigene, baina karitazen sartu nintzen, joa iztinin nebilela... Horaxe zinen, proiektu hombre, da bain karitazen, da orduan launtzen ebiltzen zea, mendian bakarrik ez. Luis Mari, lehen euri ezan bain txingorra baino, zu behar altzuaz? Da zu gora. Gu gora, irainatzen gehan. Denbora ondo zan eta zu beti... Nik ondo esaten baina gero kasuik ez egin. Zu eruztaldi zea. Oso. Luis Mari, baina, ondo segi. Ondo segi, bai. Bueno, guazen gora, Zen, aio. Irati, hauze ikain berri. Mira. Eta hasi, Hasi, api. Nik inoiz ez dut ikusi barrutik, hemendik asko pasan ez kanpoti, baina barru ikusi barrura sekula sartu gabe. Nire desiatzen ikusteko. Mira. Bai, nire irritan ikusteko. Nahi zutenean, abiatuko geha zera. Gu zure atzetik. Bai, venga. Venga. Orduan, hau da ekain berriko kobasularen erreplika. Eta zer da, berdin-berdina? Berdin-berdin, entzuten eskaner basartu, kopiatu kobasulo guztia irudimentxotan, eta gero molde horiak atera, eta horregatik berdin-berdin egin dute. Taktoa eta kolorea eta berdina da. Eta mantentzeko lanaz? Hauek azkenean gastatzen baia aktuatu daiteke behaietan. Ez dago arazori benetazkoan horregatik itxi izan. Azkenean horiek ikuten bat duzu ja... Itxita dago ekaineko kobasula, ez da posible bisitatzea? Ez, orokorrean sartzen dira 3-4 aldiz urtean, neurketak itea, pixkat, nivelak eta... Baina neurketak itera ez dago zabalik bisitatzeko eta ikusteko... Bertako ondare hori gizarteratu, sozializatu, mundu guztiak ikusi alizateko, baina benetakoa ondatu gabe. Eta zier noizkoak dira aztarna hauek? 14.000 urte dituzte. 14.000 urte dituzte. Gugein beste horren beste daukagu, usoa. 14.000 urte izango bagenu. Artistak ziren, bintzat nabaritzen da. Saldiak edo, ze... Beira, eskua, trebiazien hona. Bai. Pintura beha zerrekin zehatze zuen, lortze zuen. Beltza ikatzakin ditute, egurrikatzakin, eta gorria okreak dira. Burdinezko oksidoa dituzten balokatz edo guztinoiek dira. Jendeari asko gustatzen zaio orokorrean erreplikan kalidadea, oso ondo inda dagoelako, oso ondo ambientauta, eta gero puntu estra bada tailerrak, egiten ditugun tailer prehistorikoiek, izana, suana, margoa, horretekin asko disfrutatzen dute. Sua egiten irakasten dira zure umei? Bai. Ni oso umea naiz, Bai, bueno. Irakutsiko dira zu benetan? Irakatsiko izu. Bai. Gero lortzen deure ez beste kontu bat izango da, baina. Replika izu emango jo. Bai. Kontuz, Venga, guazen, juhu! Ekain berri izugarri eruditu zait. Beti kanpotikan askotan patza izan naiz hemen Zastarrainaldea eta juteko, baina inoiz sartu gabe eta oso kuriosua. Bueno, trikidilari parea ondo aldikoa edo zer? Ondo. Bikote? Otore. Bai. Tresnak eta busti gabe eta... Bai, ez te komeni gaina. Ez te komeni, bestela delikatu dituk, ez? Bai. Bueno, zuen izena, hola, bikote moduan? Bueno, hau Izer da ni Alabier. Izer eta? Alabier. Alabier? Bai. Alabier ikusi dira, nik hor baserriadek? Bai, amentziok, behiet. Azpeitian? Bai. Eta Izer hori, Izer Alabier? Izer askoitiko beste baserri bat. Hortiz etorrek? Izena izango duzu, izena bai. Bai, amak deitzen ziuk, nahi Josu deitzen ziak eta honi Mikel. Mikel? Bai. Josu eta Mikel bai, edota Izer eta Alabier. Aurkezpenik behar ez duen trikitilari bikotea dira. 96an hasi ziren bikote moduan elkarrekin jotzen. Urteotan guztietan, Euskal Herriko plaza askotan izan dira, erromeriatan giroa berotzen. Bata, Azkoitikoa da, beste berriz, Azpeitikoa. Bueno, eta berriz, Azkoiti eta Azpeiti. Nik pentsatzen nian, etzeke, pixkat, hor bazeo lago piken bat, hori haitu izan dira beti. Bazeo. Oin gutxin jo baina bazeo. Garai batean da gehiago? Gehiago, bai. Pika Azkoitia Azpeitia, nik gaztetan gogoratzen naiz, futbolean eta larrua jokatzen zala. Ide Azkoitia raiz? Azkoitia. Izena? Joritz. Zer izaz, korrikan eta? Bai, mendixen korrikan. Bai. Hemen antolatzen dugu mendiko karrera bat bada, Izarraitz, ez? Izarraitzeko karreri eta lehen esan dezu piki eta ze, baina ondore emate geha, Bai? 2 urtien behin ekede urte baten Azpeitik antolatzeu, Azpeitiko lagundunak taldiek. Bai? Eta beste urtien, handeitasunak Azkoitien, bai. Bueno, da, lasterketa Izarraitz zenbat kilometro edo zer? Garate gerdixe. Garate gerdixe? 8 kilometro,
Ja, baina, Azkoititik atatzen denen Azkoititik eta bestetik Azpeititik, ala betitek ibilbide berbera? Azpeititik gaztean nien beti gola eta Azkoititik gaztean nien beti gola, baina bakoitza diferentia. Bale. Bueno, orduan, otzeat egin gaizki konpontzen, baina egia garai batean olako sestra eta apustua eta asko intzala hemen, ez? Ondile gaiatzen. Bai? Gaiatzen bai. Pera ikan dujenak gaiatzen ikan fuelagin. Fuelagin? Fuelagin, askiti azpediak apurrugan ondile. Lagunonak eta anaitasuna. Oain jartzi juzte ba, arrisko hondiko partidu eta orduan izango zan zeo zer, Ba, orduan gaiatzen bai. Bueno, piki eta hola beti izanitea, baina gero ez dakit benetan zematean lan egin, ez? Bai, jardun gehiago. Ez da ipa, Elkarri hola Azpeitiarrei deitzeko Azkoitiarrok eta baldago zuen hola... Bueno, beti hondek sakelak eta sapuek. Bueno, sakela eta sapuek. Garai bateko soldauzko kontu ginen bezala, ba, holako... Baina... lagun bat, Are ez da Azpeitire uden, ni pa la hostia. Ez, Ez, are... Azkoitiarra. Bai, are Azpeitire eta jo lanea Azpeitire jutieto gauzikoan da gixoi jutuan ari lanea, baina ez lanea humertzulago, Azpeitire humertzulago. Bai, Oain di holako bazeude gordon, tarteka. Hori hondi odolin azker. Bueno, konponduko hori eta... Gaur lau. Bai, gaur. Bat ezautzeat, izertza zaharritu erzena eta hau mendian maitxetelo etorzen ni Azpeitik ezin jatra. Bueno, gaur ekarri gineaki guaza, Bai. Venga. Bazen. Torri. Bueno, zer dago, Asier? Bueno, hau da, sua aiteko kita, historia horrean, sua lortzeko beharrezko zian materialak. Intentzioa orain da, sua aitea, kobazuloko gizakiak bezala. Hau, bereziki beharko genuke, silexa, eta gero behar dugu, erregaia, kombustiblea piztekoa. Ontsu hau. Hau dira zuaitzen egoten diren... Hori da, ontsu parasito hori da, gaixorik, dauzteltzen. Bai, guazen zua egiten, a ber. Txinpartak. Begira. Horrekin nahikoa da? Pasada, Sartu hemen, lastozko abitxuan. Proben darko dugu. Ja, Andoni erakutsi berko diozu. Ketxuri gorrik eta honen, oxigena segon ditu behar dugu. Hola, molinio teknikakin. Segertatzea, karo, nik kea tragatzen hasten naiz, hiperventilatu nezake. Uala! Buala! Eko! Arriekin, 2 segundu izan liteke, 3 minutu ordu erdi, egunan arabera. Hemen Kantaurik kostaldean, da Frantziako isuri atlantikoan, bakigu honen laguntza izan zutela, arku bat edo kordel batena. Ziriak ateatzean, hola, buelta bat eman da, ezurta batxo bat erabiliko dugu, jazulotxo bat indio tabari, eta estalki bezala, babesteko, bai? Bai, ez eskuan mina sartzeko. Hori da, eta bai, hori. Movimiento kontinu batean. Begira, are ateatzen kea. Bai. Begira zirten da, zerrautza edo ikatza, zerreta. Hoxe izango da kombustiblea. Nahiz frogatu? A ber. Baina, hortxe prest. Hortxe. A ber. Horrek balio du? Bai, noski. Que guai! Ai, ama hori txikia. Bai, txikia da. Bai. Beste abitxo bat ekarri hemen. Ze guai! Ai, ze kuriosua dan, Harritu nahu, zeren nirat ikusi tope zua iten, oso ondo moldatua. Bai. Lehenengo aldia abintza etola izateko harri egin da ibiltzen zara, oso ondo. Bai. Kontuz, erregabe. Ai! Buala! Juhu! Ez, horrela ospatuko zu. Zua! Hau, ez egin, etxean, mesedez, peti profesional batera. Gai begiratuta, bai, hobeto. Zua itiana iratikin da, oso divertigarria izan da. Oizu, hau nekagarria da, Ez dakit korrika baino gehiago nekatzen nahi naiz hemen, Osea, ematu ez duzula esfortzorik egin, baina oso intensoa da. Bai. Jo, Asier, mila eskere benetan, izan da esperintza bat miragarria. Hurren arte. Ze pasada, Brutala, izan da increíblea. Mila eskere, laguntza gati. Osea, que... Ni bani joa ja aldin behar dut. Bai, nire bai, dutxa beru hartza, bestela oztuko nahi. Oso ondo. Bueno. Bueno, gaur premia handik ez da hori azien mari, baina hemen iturri ederra, ez? Eharra. Izena nola honek?
azketako iturria. Hemendik etzan apustu bat, oain dela ez dakit. Lehengo urtien izan zen. Iaz, eta nola zen apustu hori? Hiru erregen maila programia Txetxu Urbietan bitartez. Are esan zuen, 10 minutun itxo ezetz. Baina orduan Txetxu Urbietak erronka bat botazuk irrandi, beak etzu nehin. Ez, beak etzu nehin. Beak horrik, beak itzit dugu ez asko. Azketako iturritik, erloko tontorrera, 10 minutun ezetz. Ezetz. Eta? Da 15 pertsonago erten gendun. Zeinek irabazi zuen? Inigo Larizek. Eta 10 minutut azpitik? Aixe 8 minutu terdi, olago zehoze. Zeuk behintzen nun? Bai. Zenbaten? 9:48. Guztu. Da zein Txetxu gero hor azpeinia afaria patu, zer zan? Bai, Txetxu ondo portazan gurekin. Zure garrai batean da korrikan da asko ibiltakoa zera, ez da? Bai. Hemen, buelta azpen dugu, ja. 18 urteekin hasi, o pixkileno hasi, eta unero buelta. Nik gaur zure oinetako begira nago. Bai. Ze gu botak gile hemen etorriak gehienok, eta zu berriz? Botak nik aldebegi jo zin. Ez, Ezin, jo, zapatila egin. Zenbat da harino eta errezo jutzenik. Ignacio Marire zapatilakin etorri da, eta... Bai, etzan gaurko oinetako egokilena, ez da? Gaztemaroko larri botaki. Behin botak erosio mentzen ditun, ez da? Behin erositu bizitzen, bai. Eta gustau ez, edo? Ez, mendibuelta bat nuen da, kito, gehioia damutu dira. Ignacio Marik 71 urte ditu, eta mendira igotzen segitzen du. Mendiko botak baino nahiago du, 3 zapatila pare eraman eta behar duenean aldatu. Gaztetan, futbolean aritzen zen, baina 16 urterekin futbolari utzi eta mendia aukeratu zuen. Bere bizitzan erronka asko egindakoa da Ignacio Mari. Aurreraka beti ez, atzearaka ibiltzean, ez dakit, arteka behintzat egitea bentzen hon, ez? Ez, hori jendik izan zuen. Azpiritik oinatzea zein lehenuo. Kotxin atzaka, honi korrika. Kotxikoa zan atzeka juntzana? Kotxi atzaka, bai. Da zein egirazi zuen? Ez den hori. Baina Hoxe, Ignacio Marin markak eta bandazkin, lehen asko ibilik eguzala eta denbora oso nagindago eta gaina da. Ez nun ezautzen da, placer bat izan da, azken hau ezautzia. Gero, esten zuen erronka bat, azpitien dauden bueltako gau mendi daudela hola bost kurutze inguruen da. Behatzi ordu azpitik ingo persona egitzen dago. Buelta ez? Bost mendiak? Io kurutzea eta kalea bajo. Bost mendi egita. Baina zu egintzen nun gero? Ba, egin ginen. Xentimoik ez, erdiken da ezer ez. Eta zu dirurik etzen nun nahi tartean, dirurik ez? Guzta egiten da, ez da hola ba, ni demostra egitzen bai ez. Gazten bat orduan egintzen nun? 6 ordu eta berroi den hola. 6? Bai. Azkenin apustue diruatik enestezu, jendik entenditze bere zea joera hori ez, azkenin bere erronka bezala, ikeko gai altzano ez, da arek diruatik etzun egin, bere hori egatiken, bere markak hor jartzeko. Hemendik horatzen bat behatzi zaiut, nola esan dek, 9 minututa? Bertan ez hortzen. Gu gaixo beharko dut zemani. Bueno, abitu bea! Venga, equipo! Animo! Zezabiltzate hemen ba? Gaitz, pixkat entrenatzen. Baina hau ez da harriekin egiten, no? Bai, normalean harriekin egiten da. Baina, bueno, azken aldian pixkat modalidade desberdin egin gaitza. Eta nola ditze zaio modalitate honi? Izenik ez digu jarri, así que... Ondian berria da. Harrik tirak adabitzen genetan, giza proba. Zenbateko pixua dara mazue, anatzean? Kotxiak, 750 kilo... 750? Wow. Eta harriekin, entzeko? Txapelketetan da 900 kilo. Wow. Eta, bueno, txikiagoakin, baina, bueno, azutan 900 inguruan. Jordan Ezenarro eta bere taldea gizaproban aritzen dira. Kirolenen helburua denbora jakin batean harriari tiraka ahalik eta plaza gehien egitea da. Horretan aritzen dira Mendaroko topen atxiok taldeko neskamutilak. Hauek ordea batzuetan harriaren lekuan kotxea hartzen dute. 750 kilo inguruko Renault 4LA. Indartu zaudete, Bueno. Zenbat, zaudete taldean? Kotxe tiraka, 10. Bestela harriekin 8 abitzea. Baina, ez da, euria ari dula eta... Eskatuko nizuen, igual kotxean sartzeko eta 50 kilo gehiago igual... Eramango dugu, oso ondo. Bai, venga, barrura noa. Beste 50 noa. Eba, koketua! Ba, ekipo! Animo! Binge utxi hore! Eurixakin, kaskarrakin, edurrakin, igual diozerrekin, gu beti tope gizabroiakin, tope natxio gehiata. Irati! Hore, espelera sartu ze barrura, igual hemen... Ni gustora nago hemen, Behar kale josenik ez da gazuta, igual epeltzeko... Hobeto, igual, gorputza martxan jartzea, ez da? Bai, hobeto beretuko zaharra horrian, da, hori oso probatuko dezu pixkat.
Bat, bi, bat, bi. Laxe, ondo nabil? Bai, Jordan, bai. Venga, hor. Zer moduz, lehenengo sentsazioak, ondo? Ondo, ez da bien tira asko egiten ari nahiz, no? Bueno, gorputza bat aurrut pixkat eta lasai. Hasieran ematen du ezer, baina gero... Bai. Bai, bukaerarako... Ontxe, aldapa gora. Kotxe egin duna, 4 kilometro terdi, ia 2 ordu ginen tiraka, así que bueno... 2 ordu tiraka hor nabarituko daia, Bai. Hori egin duzuen erronkarik... Kotxeakin bakarrein dugu eta horixe, bai. Bai, bestela harriakin da 20 minutu eta hola izaten dira, motza hor. Eta zer beste erronka daukazu orain? Orain, bagabiltza hor zerbait, kotxekin zerbait egitekotan, noa indikan zer zehazki ez dakigu eta, baina bestela gero beti harriak ibiltzeka batez ere herrietako festetan da hola eta pixkat desafio batzuk. Baina zu oso fresko zoaz, hemen askarago jundako ea. Iratik, indu aprobatxoa gurekin eta nahiko ondo ikusi dugu, behar nahiko guztua ibilea ematen du eta, urrengo animatzen den, egualdi hobeakin. Bueno, Javier, gero eta gutxio gata zaio tontorrerako, Bai, gero eta gutxio gata zaio, beste ordu erdiet, geixo, gutxo. Baiatu, Bai, dumur gina. Javier Urbieta, Takolo, orduan Takolo baserria izena pasatu zen, Bai, guk gero Takolo jaietu hau geha. Hori ba. Ginen. Zuen anaia, Jose, Urbieta Takolo, nik ezagutu nuen bera, Ni baino zaharxua zen, baina ura mendizale porrokatu zen, ez da? Bai, zazan mendiket. Beste zaitzen da. Hau berriz, amitxe jaiotagu eta amitxe zean da, hau berriz. Jose Urbieta Azpeitiko Takolo baserrian sortu zen. Betidanik gustatu izan zitzaion mendia eta mundu osoko gailur piloa egin zituen. Euskal Herriko eta inguruko gazte mendizaleentzat erreferentea zen. Baita Javier bere anaiarentzat ere. 2000 urtean hiltzen bihotzeko bate jota. Kolpe gogorra izan zen mendizaletasunarentzat. Nire anaia mendia hoxe maitezun mendizale bat, izgutxikua oso maitetu gaine, oso. Herri mainen danin, herri guztien, herri mainen izan zen oso zaletu eta maitetu da. Uste, Benantxo Irureta buruz asko esaten da hori, ez da, gazte jendeai erakutsi eta gazte jendeai animo sartzeko eta Jose eta Kolore horlako xegoan, ez da? Bai, ezke herrien Jose izenuan lehenengo mundu hori irikiziguna, ez? Zeratik herri Azpeitia herri txiki badek eta arek ikusi zian lehenengo bide hori, ez? Eta transmituzioan batzekui ere posible zala, ez? Guretzako Takolo zen referente bat, ez? Gure helburua gaztetan zen Jose Takologin zokan lotu eta pirinota joatea, ez? Ze beha ze menditan eta ibiltzen zen, hemendik kanpora ere joaten zen eta, ez? Toki askotan, gure nire lehenengo monblakea juntzin hemendik hartien oso zagutxiten lehenengo juntzinin. Gaina ama izatez diola kalin, handi izan inortozen ez etorreko handik ama izatez diola kalin inkluso. Kalien beste batzuk? Beste batzuk, bai. Mont Blanc zea baliz bezala, ez da? Zerrien gauzak hainbeste mendi egin da gero eta kolpetik joan zen, ez da? Bai. 2000 garren urtean izan zen? 2000 garren urtean, bai. Jose Urbieta hiltzanean, nik usten dut mendizaletasuna personaje importante bat galdu zuela, ez? Mendizaleun bat eta persona hobeago bat. Hona, gora igotzerako ikusi duzuen etxe inguruan hor daula, ez? Bai, ondo, bai. Estatuatxoa irudia. Estatu, bai, ona begira. Gora begira, Hau, dana hor goien daude, Ez da, hor erlon ikusiko duen garlaino asko dago, baina ez da urruti bitiko, Hortxe humait. Bai. Orduan Takolo bat joan zitzaigun, baina beste bat hemen daukagu, eta ia, bere oroimenez egingo dugu, gailurra gaur, Hemen gaurra seguro gea, egoko gea, Bai, amendi horre egingo gea. Halare, ia gozea, egingo gendun ba, ez? Hemen aterpea, hemen zabali da hori, ez? Txabola? Bai. Azketa txabola, Azketa txabola, nire txabola. Barrura sartuko gea, aterpera pixkaten, Hala, oso ondo. Bueno, hei, ardua batek, txakolina besteak, baina burakin bakarrik ez? Bueno, zuen traste horik busti ez badira bintzat, astindu ezkeo arrankatu bat dituzu edo?
Nunca han hecho comentariua. ¿Qué te parece marinere nobilua? Banoa neu ere gailurrera. Kobazuloak eta gizaproba atzean utzi eta xoxotera noa. Andonik ez daki ezer. Ederra sorpresa hartuko duena mendian ikusten hauenean. Ez du inondik inora espero. Epa! Guraso, seguraldi honekin da. Zatarra da, gaur? Bai, Alare animauta. Bai, bultatxo bat. Bultatxo bat ematera. Askotan ibiltzen zara hemendik anala? Bai, hombre, ni hemen askoitin bizinez da gustoko lekoa, Imanol Alesonek mendi lasterketak maite ditu. 25 urte zituela hasi zen lasterketei buruzko aldizkariak irakurtzen eta saletu egin zen. Orduz geroztik 3 handiak egin ditu, bai oinez eta baita korrika ere. Eta 100.000 lasterketa 3 aldiz irabazi du. Entrenatzeko kakutera, xoxotera eta erlora igotzen da ia egunero. Esan diazu, ibiltzen zarela ultratan, lehien bat? Bai, ultra estantzian. Hori da, gutxu gora bera, 80 kilometrotik gorako... 80 gora? Bai, 80, 200, oain, 390 marrekoak badaude. Imanol, asko entrenatu beharko da? Ba, gutxu gora bera, azten 6 egun. Eta ez zabe, jubilatua, ala? Ez, baina, gaizara ematen dala. Eta egin digo, join beste denbora entrenatzeko behar izan da? Ni azkenin zuhiltzaile ez delana, eta zuhiltzaileen ordutegiak, gu azkenin egiten da egun balana, 3 jai, egun balana, 3 jai. Mendixare, azkenin gaur egunean nire bizitzeko parte da, ez? Azkenin goizian jaikitzen naizenetik eta lehiotik behitzetan nien, izarra etxik guztet, lehenengo gauza. Egunero praktikamente juteko aukera ugitzie, mendia askatasuna da. Eta ze garaipen, ze txapelketa gazola pixkat kutxunen, o gazola... Kutxunena dakotena 100.000. Lehenengo edizio hortan atean itzen. Kausalidadez lehena iristatu gauziten, eta txapela lortu nun. Kasualidadez? Bai, kausalidadez. Lasterketa oso arraroa juntzan, hor Iker Karrera zikun aurrena, erretiratu nintzen. Hori ez, azkenin 7 edizio egin die. 7 edizioetatik 3 txapel lortu ditut. Behazainen sentitzen naiz herriko bat bezala. Europa mailan lasterketa eta nizen naiz eta hemen Euskal Herrikoan bezala goi inimeste aurkitu. Aurten ze dintu da euskazu laburuan? Bueno, hain ata debe zirkuito berri bat. Basque Ultra Trail series edo lau kapital lotzetuna eta hor parte hartzeko asmoa eget. Saso ona mantentzen eta Oraindik izango duzu emateko, egurra emateko eta. Bai, ez da giz emate haino, baina gazteak fuerte etortzeie eta antzeman. Bueno, beste ritmo batean, beste. Hori da, azkenik disfrutatzen da. Imanol, Andonirekin geratu nahi zozoten atorpetxean afaltzeko gurekin etorni baldin baduzu? Bale, lagundu duzu, bertan no, eta zoz hartuko dugu. Bagoaz erlorako bidean aurrera, baina kostatzen ari zaigu. Ez dakit mendira horrelako uraldiarekin sekula igo naizen. Haizea, euria, elurra eta hotza. Hau bai dela, neguko gailurra. Andoni, badaio izarran. Atzeko hori? Bai. Hori pagua izango dago? Ez da, azkin da hona. Arripil hori? Neberi, Neberi hori alda izarrezko neberi, Gaia hemen elurre bitut hori zuzain, dego zezue balnean jo hatxio iten zen zeu, Ara, elur zulua... Ba, elur zulua, Ja. Entzuna neukan izarraizko neberin zea, baina... Hori, gainien jarrita zelo estaltzeko edo, ez? Bueno, ez da, itzue oso gaizi jode zuen, baina okerrea zikeok, Aterki iztea honena. Bueno, pasen! Hemen babesa dukagu, Bueno, eskak, ni belarriak erne hona iz. Galdetu baki zuek bio gazpeitiarra zaetela, ezta? Bai. Izenik ez dakitzu? Ni Garbine. Garbine? Ta ni Eneritz. Eneritz. Zuen elkartearen izena nola da? Natun da gure elkartin izena, eta azpeitiera aztertzen ez geha jardu. Ninduna da egitasmo bat martxan jarri. Aztertu baino gehiago induna da bertan ibiltzeien hitzek eta zapidik eta hola bildu. Gu gure aldetik batzuk bildu ditugu, baina gero herritarrak behaiek aizaskigu bialtzen. Nik uste azteko argitu beharko diola Euskal Herriari. Nik natul hori nik aitea aurrestildarra dut eta, bakit hundia torre, baina natul. Natul da hitz bat hemen asko erabiltze deuna eta erabiltze du batipat. Natula da ez da naturala edo baizik. Natula da zoze autentikua bezala, ez? Xanu,
Nik uste gara Azpeitiarrak asmau zebela askoitiarrak ezautu zituzten. Askoitiarrak du natulak, sanuek. Ez ezkoan esateko. Zui etzeaten natulak. Festilago askoitiarrak. Askotan pasatzen da, erderazko izen bat, natural, esango genukena, baina bihurtzen dugu, euskal, baina beste dikutu bat emanez. Jarri beste adibide batzuk. Txapabera. Txapabera? Batek igual ertera ematen, igual grafi gutxi dakela iruditu eta doni txapabera. Txapabera? Eta beste, oain euskararen arazoa ondia da, erderazko hitzak erabiltzen ditugu, baina gaina buelta eman gabe. Hori guai da, edo eta... Guk latza esango nuke, hori latza. Guai, Guai ez. Guai esateko latza esatzen zuen. Bueno, eta horren ekarpena jasotzen nahi zate, herritarren gandik eta... Webgune bat sortu dugu, hor gubez erantzten aztien jasotzitugun ekarpenak horreak jotzen jutegea, eta momentuz gaude, eskerrak eman berrin gaude herritarrei. Gustura, Lan oso interesantitin nahituk euskararen aldeko eta hitz hauek eta berreskuratze horrek aberasgarria azkenin gure hizkuntzan da. Politxe, oso lan nuen. Alde batetik nahi genuen, leno ibiltzezin hitzek eta esapidik bildu ez daitezen galdu, baina gero, gaztiek ibiltza dituztela, oin berritek sortzen nahi dela, eta hor, adibidez zerten zitzaigun bat txiklein da, txiklein da, Gu gaur txikleiten ez gaude. Gaur, ez. Gu blailain da. Sofan txiklein da. Tximuinda. Oso ondo, ganeskak, bai gizue, gailurra, tontorra, nola zeltzu ezpeitidez? Mendipuntia. Mendipuntie ez, Baita, Gaur bai. Ega bazen ba, Bueno, gu igual zer, joago, Otzak akatzen gaude eta. Hizkuntzalariak zeate, mendizaleak ez? Bueno, gu junetorri egin da, bera. Gero etorriko zeate. Guretzako enkargau. Bale ba. Aio, erte euskak. Ega mutila bazen. Aio. Ega. Azkoitia da dira. Zautzen dituzu? Bai. Epa, kuadrilla! Ze? Zer? Uraldi ederra, Ez zehar aukera. Ez, baina, bueno. Eta ze, Ze zaintzate? Beti bajatzea. Korrik egitu zaite Imanol bezala, ala? Gu oinezku gehiago geha. Oinezkoak, martxatan da, hola? Bai, eta hemendik antolatzen da zeo zer, martxaren bat edo badago? Bueno, Azkoitikoak bi urtin behin antolatze dugu zazpikurutze esatezako martxa bat. Zazpikurutze Azkoitiko mendi baskunak antolatzen duen martxa da. Lehenengo aldiz, 72. urtean antolatu zuten, eta orain 2 urtetik behin egiten da. 300 pertsonak hartzen dute parte, eta Azkoitia inguruko 7 gailur egiten dituzte. Horreneko urtean egiten da, Azkoititik gerten da, erlotiken, Zumarra juntak, izazpitik bueltan etorri, oletatik. Biharrengo urtean itzan alrebezka. Eta hori jaetzan hainbeste guztau, eta arrazkeo beti bestaldetik egin da. Modan jarri zani, mendikarrerake hori antola gendun, izeriztik zea, voltia, hori 8 kilometrokua. Nintzen zaite salseatzen, Bai, bueno, pixkat. Aizu ekipo, igual, hemen fresko iten dut, igual aterperuntz gungo gara? Bai. Bai, guaruntza goazta. Venga, goazen. Bai, gainera, Andonik ez daki, xoxotera nijo ala, sorpresa bat izango da. Ordu nigo behar naiz, bai ala, bai nigo behar gara. Xoxotera, beraz, salda bero hartu horretik, bestela, berotan sartuta bero urtetea. Moitzea, zaila kostako zango. Bai. Txaldean, torri zeaten. Bueno. Egualdi, arra hartuta. Nei txabolak eta ikarri instantzia izkita, honek egin egon naiz. Gazteia egon duzu, Gazteia baitzat, elegu txarra etorri. Momentu baten bihotzei bai? Bai, sartu. Torri. Bueno. Giro bio, Bai, neko zuen piztuta. Kafea ere baldeu? Kafire, bai, amen. Bueno, hemen ikusten jo, nik hemen txikipare bat eta horre audizio bat. Bai. Eben. Izen jaiz senarra? Bai. Ire azpeitiarra? Ez, ordiziarra. Ordiziarra? Bai. Da zer hemen galduta edo? Honea ekarri ninduen da... Etorri behar? Etorri behar. Bueno, Berastegi borda irakurri etor. Bai. Berastegi zer da zuen, baserri eta... Bai, baserritea torri zen hori. Berastegi baserria, Edurne Ezenarroren familiarena da. Bere etxean, betidanik izan dira hartzainak, eta Edurnek txiki-txikitatik egiten du gazta. Hasieran amari laguntzen hasi zen, eta orain bere gazta egiten du. Xabier, bere senarra ere,
artzaina da, eta baserrian bizi dira 3 semeekin batera. Javier, zuek artzantzan betian gaitu zeate? Beti izan ditu artikek, baina geho zehose mejoratzeko arantzuzua jumar kursiloko atazien da hauntza ginen. Niok? Urte desberdinetan. Ez, ni aurreneko urtea entzan garaien junitzen da geho... Ni biharrengo kursiloko. Bigarren urtean. Han elkarretzen duen ezautu beste baten. Praktika egitea jumar izate zen eta edurnek guetxea tokautza honetortzea. Hortik Praktikatanetik inkintzen. Ardikin bakarrik ez. Ardikin batean. Ondo da, teoria ondo da, baina praktika egin barra da, ezta? Bai. Ba ikuste, bi hemen daudela eta, bueno... Bai, deiruaren are etxen utzita etorri die. Beste bate balda. Bai. Beste bate bai. Eta izena nola du? Aritz. Aritz? Bai. Ioritz? Iraitz. Iraitz eta Aritz? Bai. Gu euskaldunek izan handani. Zuek tezeta ondo esatezu. Hori gaztai hori, iazko parte egin dagoa, ezta? 2016ko noiz egin dagoa da? Hori maietzin. Maiatzen egin dagoa? Bai. Da jateko moku alda edo? Zuk esan abezu. Bai. Oain asko esaten da, hartzantzak gogorra dala eta gazte jendeak ez duela nahi, baina nik batean da bestean hemen, bai? Bai, gazte asko hasi da. Ze etorkizun izengon, gogorra dau, langintza hau. Lan asko egin behar hori bai. Baina, bueno, oain gazteia eta hau diazabal gazta hau eta poliki saltzen da, ez da? Urte poliki dikuste. Hau, bedinkaute gazteia da. Bedinkautakoa? Hemxe. Loiolanda, olatzen da. Bai, zuzema santu ezken honen. Santua? Hemen etorri diren batzuk ez da ipan, oso santu diren, baina... Aspeitin santu eta askoetin atulak. Ondo. Ia, ekarri, ia. Zain, berromen data. Zain. Elastizi edita. Otzak ipuzkengoa, Erki, ba, eskerri asko, Zartu erten baten da. Zuei. Bale, zuei. Iritsi gara Xoxoteko aterpera. Eta bertan, Imanol Teietxea daukagu zain. Bera aterpeko arduraduna da. Aixo. Begira, gustora zaude hor, Bai, nik epele-pelen, zuek ez dakit, baina... Segun bar dugu, lehendabizi sanizio ikustera, gero Xoxote. Hombre, noski. Eta gero ze, igual Andonik izango diote mentzioze mukautxoa jateko? Ba, moldatuko gea. Zau zer prepatuko dugu. Bai. Kibo, jungo gara saniziora? Bale, moleta bat. Bai, Venga. luxuzko gida izango duguta. Venga, ba. Hau da San Ignacio famatu da? Hau da, San Ignacio. Bizkarra ematen digu, Bai, egina zanen, herriai bidatzen jo eskui. Eta gaina, histori celebrea da, Bai, bakizu histori hori, Imanol. Pixko bat, bai. Berez, San Ignacio hemen eraikitzeko ideia, ez zan hemen ingurutik etorri, baizik eta Bilbotik etorri zan. Bilbotik etorri zan ideia, Bai, Bilboko Aldazgora soziedadeak, bere 50 urte hurrenean, ogurritu zitzaien, nola aldi berean zan, San Ignacio 400 urte hurrena eraikin bat egitea, ez? Presentatu zuten ideioi eta jendea onartu zuen, eta hortxe do. Dago, erdi pintauta dago, Hor, fantasaio pixkat retoke batzu. Bai, azkeneko urteotan egitea zan kaso hondirik etzaiola egiten. Lehen, Jose Takolo jartute zan pintatzen, baino bera juntan eta arrezke hoztik... Hor geratu da, ez du inor hartu bere lana. Ez, hoi da. Bueno, ekipo, nik uste dut hau San Ignacio, baina Xoxotera jun behar dugu, Venga, moko txiki bat jatea. Hori da. Venga, goazen. Momentu etengabian. Bagoaz azken txampan. Ez zaigu askori falta, baina oso gogorra egiten ari zait gaurko eguna. Hala ere, alden tokitik indarrak atera eta Xoxoteko gailurra egingo dugu. Kutzea galanta zeuden, Egon laigen egualdi txarrena bai, eurixe, elurre ere bai, aizie, hotza, bakar batzuk gai hau geha, eta danon partez gai hau geha gora, eta ikezun hotzak inda oso guztua goraino gai hau geha lago. Gaurko egunean oso egoerako gorra izan da, oso eguraldi txarrarekin, baina
bueno, jendeak oso garbi zeugan, tontorrera joan behar gendula eta tontorrera joan behar gendula, ez? Eta ikusi da, tontorrera itxi gera azkenean, eta posa hor geratzen da, eta betirako. Bueno, Erloko gailurra egin dugu, Zema metro, 1000? Hogeita zazpi. Hogeita zazpi? Txikila, baino, gogorra, Gaina eguraldi honekin, gurutzei behira nago, ez da oso zarra, ez? Ez, hau, urte bete, ondigen ez da jarri zala berrite. Leheno urte pilion hamen ondan gurutzie, 2014en kendu intzebe eta lehenko urte jarri zeben berriz. Herritar batzu junto ziren, da jarri zeben, da hemen dago, kantazkua. Ondo. Imaginazio pixka bat. Josu, Ernillo, nun? Han. Ernillo, Piskutxo Eskerro, Gazume. Murumendi. Hemendik Aizkorrita? Bai. Aratz Aizkorri, bai. Gero ikusten da izazpi atzi ikusteai. Hori, ni beti entzun izan diat etxean. Esan ziola izazpik izarraitzi. Izarraiz da. Izazpi. Bai, ez? Hola, bai. Bueno, eta itxasoa, bertatik, ez da? Zema kilometro egoitu hemendik itxasoa zuzenean? 10 kilometro? 10. Horrati normalen hemen elurra eta gehiago kostatzea jo zuritzea. Itxasotik lehenengo mendia izan da. Esan jo, salitrik eta urtu iteula. Zer izan da hori? Arra? Irati! Andoni! Hemendik Xoxotek gertu aldago. Ikusi izte. Andoni! Irati! Egon, deitu ingo zidat. Apa, Andoni! Irati! Bai, entzun zaitut zuzea, ezta? Non zaudete? Bai, gu hemen. Erloko gailurrean, zuek? Gu hemen txe, Andoni. Sorpresa emanen izun eta Xoxoteko gailurrean gaude. Xoxoteko gailurrean? Ez nuen espero, Zuet zinen bat zestoan eta inguruan geratzeko. Azkenean igoin zaete? Kostata baina igo gara. Bai. Eguraldi eskasa, baina alare polita dago mendia. Bai, polita oso, mendia polita dala esateu. Baina, bakizu, gailurra neguan hau da, Orain arte ibili gara elurrik gabe, baina gailurra neguan benetako hau da, Haiz eta guzti, gauza jakin edo dirati. Afaria prest doagazu, lekua gertu egon da, Bai, prest. Xoxoteko aterpean afalduko dugu, Andoni. Xoxoteko aterpea hemen gertu? Bale, oantxe goaz, Hotza akabatzen gaudeta. Venga. Bale, oantxe arte. Afaria Xoxoteko aterpean. Arrituta nagoz, berez irati hor zestua inguruan da geratzeko zan da, ez da ikironekin un espero igotzea, baina, bueno. Animoen da. Ia, kuadrillatxo ondiko juntatzen egan gero, Dantza buskaiteko, baina, izer da, Labier. Anima gotzate. Hola, motxu bat, azkar baten, venga. Edertasuna, azaldu nahi detarrira, batelezake aztertu bazerretara begira. Izer da Labierra daukeen humore honekin, bueno, gaur musiki joko zen, baina berez puntane bai. Hau egin, ondo. Albora jo gehanin, bueno, jazta, jau ea. Eta bain, hemen guain da, guazilok, pelea. Baina ez ondo, oso politia. Ze pena, besteak martxain dutela. Egura de txarra eta pesega etxea. Ez dauko eguzu aferitxoa? Bai. Ze, hemen bero. Gua mentxe. Andoni kuadrein gugea. Andoniren taldekoa. Gailurrera ez du gailurri ginen, ostu ginga eta hazidateri ginen. Eta hemen ondo, Hemen harki, pele-pele harki. Montxilak enduko dute, paselgako gaur azaltzeko. Berdura pure bat, gorputza berotzeko. Irabazi dugu, Hoi da, oilesko pixko bat, patatatzugin, da pipero batzugin. Arabako patata ez dira izan da. Arabako patata, aberazturikoak, bai, propillo. Eta kontatu pixka, noiztik handago zabalik aterpe hau? Aterpe hau inauguratu zen 1984an. Xoxoteko aterpea dagoen tokian, lehen, hartzain txabola bat zegoen. Baina duela ia 50 urte, su hartu eta erre egin zen. Haren tokian jendeak eraikin berri bat nahi zuen, igandetan mendi buelta egin ondoren bertara sartzeko. Aterpea 84an inauguratu zuten, eta azken 11 urteetan Imanolek darama bertako martxa.
Jende asko pasako da mendi, jende ezberdin ugari zagutuko duzue. Bai. Txaskarrilloak igual ez, herriko jendea kontatzen da. Baitare. Pero bakizu ze kontatu dian honek eta besteak eta hemen ditzazate. Oida. Orduan jende asko batzen da hemen? Bai, egualdia. Andoni! Txaldeon, eo! Ze! Bueno! Zemuz! Txaldeon, Ondo esan beharko? Joe! Zera, hemengo gozea? Bai, hemengo ardura. Zaindaria. Bale, izugarrizko sorpresa hartu, baina zuen zinema zestuan deuna pasatzeko. Baina lurra ikusi dut eta esan dut, bueno, nik ere ikutu nahi dute lur pixka bat, ez zagazu bakarra izango lurrakin jolasean da bilena. Xoxote? Bai, Egin duzu gailurra? Bai, egin dut. Ez dira zuentzun ala, adarra eta dara jo Baita telefonoz hitz egin dugu, baina nik izan da, giro derra, Bai, jo, gustora egon gara gailurrean, kosetuta eta... Guk ez dugu denbora askoen, Izer da labi, trikitera direk, soinu eola izan txiki bat jo dute eta behera baino eskuetan apust. Bai, ikuste zaitut. Afaria prest alda edo? Dana prest, jarri Matias. Bera, xe! Gora, falta perdón. Vale. Mila esker, Naiz da elurra egon, naiz da hotza egon, naizea egon, amaitzen danean gogortasun pultxo hori eta gero biltzen geranean, aterpe batean, disko gogorrean geratzen den hori betietako bateri bada, ez? Biziposa. Oso ondo afaia gara, eta giro gara, eta almintea gara. Igura eskuti gara gutxitxo, bi agarre zenin da. Igura beste pagat iruduz mazin. Berri bat daukate zuekin konpartitzeko. Andoni ez dakit bakizun zertaz di joan asuntoa. Txoritxo batek esan dit. 2017ko Bizkaiko sagardoaren enbaxadore zarela. Nik uste dut horrek merezi duela zuk demostratzea. Segatik zaren 2017ko enbaxadore, eta mesedez, zerbituko duzu sagardo pixka bat, Andoni? Baina enbaxadorea ez da zerbitzen abila dalako, Eraten abila dalako, Ja, kontu ziprestinek, A ber, epa! Ia dana barrura, Guaitzu behan, Zuei bai? Bueno, pareja, gailurrean jode zue, azketako txabolan ere bai gaurko gaua bukatzeko. Ega, egurre horri, Hori. Izer da alabier, Haze pareago, elementu bat. Naiz da kanpu notza eta eurixe eta egualdi txarra egon, beste berpiztut etorri hauekin. Abaiade! Gizakiok bezala, garai batean mendiek ere tarteka hitz egiten omen zioten elkarri. Behin, hala galdetu omen zio mendi batek arro parekoari. I zerraiz? Eta hark erantzun, ni? I zazpi? Izarraitz, izazpi, mendiaren arrokeria. Gaur eguraldi narratsa izan dugu Izarraitzen, baina mendira eguraldi eguzkitsua denean bakarrik joaten dela, ez da benetako mendigo izalea. Erlon eta Xoxoten giro bisutsa zen zeharo, baina horrexegatik gero gusturago hartu dugu aterpearen beroa, lagun artearen goxotasuna. Han esaten duten moduan, eskerrak jaio ginen. Urrengo gailurrean ikusiko dugu elkar.